Arratxaldeon, bueno, utzi ditugu kortesi asko bos minututxo, baina hasiko gara, eta bueno, sartzen badira, ba, ba bueno. Arratxaldeon, ongetorri guztioi, e, ongetorri eragiteko jansten zikloaren bigarren edizionetara, e, makigu hemen aurpegi eta izen berri batzuk ditugula, zuetako batzuek behar bada ez duzu jakingo iaz, e, oindela urte bete, justu, E, eragiteko jantzeneko lehen edizioari hasiera genion. iaz, e, hasi e, ginen hemen biltzen, hain justu oian ederren, e, hilabetean behin egin genituen saioetan, asmo zehatz batekin, e, gazte izko euskal gintza, edukiz jantzte, jantztea, zuzen ere, ez? Ba bertan, ez, lau saio egin genitun, hile e, bakoitzeko bana, eta horietan zehar ba, metodologia, oinarri teoriko, esperientzia, ezberdinak e, zagutu genituen. Eta, bueno, e, e, beti ere elkarlana izanik honen e, muina eta honen ardatza ez, ba, valorazio oso nahi genuen eta ikusi genuen, ba, jendeak ere ba, nahi abazukala ez, e, esperientzia hau errepikatzeko edo berri ere hemen biltzeko eta eta esperientzia gehiago, e, teoria gehiago, metodologia gehiago ezagutzeko. Gauza horrela, elkarlanean ibili ginen lau e, eragileok berriro ere bildu ginen, e, ba bueno, ziklo honi e, bigarren buelta bat emateko, ez? Eta zentsu hortan aipatu aipatu beharrekoa da e, alealdizkaria gehu elkartea, e, Lazarraga kulturelkartea Elkartea eta Arabagara Topagunea egon garela honen honen natzean ba antolakuntzan elkarlanean esan bezala eta hori ez ezik ba bueno e, babesa ere jaso dugula e, gazteizko Gasteizko udaletik Vital Fundaziotik eta Laboral Kutsatik e, esan bezala bigarren edizioa e, egiteko gogoz gaude pentsatzen zuek ere ba hemen bazaudete ba, ba gogotsu etorriko zaretela eta bueno esatea gaurkoa gaurko saioa lauretan lena izango dela esan bezala. E, iaz, oian ederren ibile ginean, aurten goan, hemen bildu gara oian ederren, laugarren saioare oian ederren izango da, baina tarteko biak, e, espazioan, judin mendin, eta hori bigarrena, eta hirugarrena e, salburuako gizartetxean izango dira. Ba, bizkat, e, gure ziklonen oinarriei jarraiki, ez, ba, ba bueno, periferiatara, periferiara ere ateatzeko, eta, eta, bueno, gure auzoak ere ezagutzeko azken finean. Em, bueno, bigarren edizioa hasteko lehen saio honetan, ba, bueno, eh, gaztizko euskara jendea ezagutuko dugu, eta horretako, e, eh, ba, geu elkarteko lehen den iratizi armaina ekarri dugu gurea, eta e, eh, berak ingo ditu, ba, ba saio honetan gidaritza lanak edo. Hortaz, e, eh, beste ikabe, eh, esan bezala, lana, elkar lana izango da honen muina, Hortaz, espentsa ona etorri garenik ba, txapa bat botatzera, baizik eta elkarrekin ba, osatu nahiko genuke, ez? E, e, Euskal, gazteizko euskal gintzaen argazkia hau. Ha, esatera baino bai zentratuko dugu, edo behintzat saiatuko gara. Orduan, beste ikabe, ba, e, iratiri emango diotitza, eta asgaite zen. Bueno, ba, arratzaldeon. lehenengo ba, mila-mila eskerran guztiei, ba, nigun bidatzeagatik saioa hau bideratzeko, ezta? Bueno, Euskarreke azaldu moduan, gaurko lehenengo saio honetan helburua da Gasteizko euskara jendearen familia argazkia egitea, ez? Horrela aipatu dugu eta horrela e, agertzen da ere sarrera moduan. Familia argazkia egitera gato zela e, esan dugu Ez pentsatu orain datu estadistiko pila bat ematen hasiko garenik, ez gara hasiko gazteiztarren argazki banakakoa edo argazki zientifiko hori ematen baizik eta danok elkarrekin egingo dugu familia argazkia. Familia mota ezberdinak baditugula, ez? Ez dizuete zer berezirik esango. Familia pentsatzen dugunean askotan odolesko familiarekin go, e, gogoratzen gara, ez? Gure gurasoa, gure simealabak, lehen Baina kasu honetan gu biltzen gaituen familia edo biltzen gaituen lotzen gaituen familia zera hori euskara da ez? Euskara jendea gara. Orduan, gu familia argazki honetan bildu nahi duguna da euskararen inguruan lanean ardura daukana, arduratuta dagoena, euskararekiko sensibilizazioa daukana. Familia edatu bat sortu nahi dugu, ez? Familia handi baten argazkia egin nahi dugu. Mota ezberdinetako kideak dituen familia bat izango da. Orduan, Ariketa eta bate proposatuko dizuegu gaur, guk etxeko lan batzuk egin ditugu, ekarri dugu familia argazki horren lehenengo zirri borro batzuk, baina elkarrekin osatuko dugu familia hori, bai, argazki hori. Orduan, esan dakoa, Euskara izango da lotzen gaituen zera hori, familia eta komunitate osatzen dugun hori. Ez? Euskararen inguruan dabilen Familiakideak bilatu nahi ditugu modu oso irekian ze ikusi nahi dugu, erakutsi nahi dugu gazteizen berez egon bagaudela. Eta pentsatzen duzuena baino gehiago eta hau irudi batekin bai ilustratuko dugu bai. Aver, irekitzen bada. Bale, momentu bate? Vale, onxago eta bil, bueno, Hemen mapa ekarri dizuegu. Hau da, lehen esan dagoa. Etxeko lan batzuk egin ditugu. Ilustratzeko, zuei ere laguntzeko esateko gaztizen Euskara familia badago. Mapa honetan sartu ditugu datu estadistiko batzuk. Bai, ba, eh, inkestetatik sortutakoak, Euskal alditko datu batzuk ere bai. Momentu bat, asko lortzen handitzen. Ikusten, mapa interaktibo bat osatu dugu, hau gero zuentzat ere eskuragarri jarriko dugu, bai. Baina, bueno, hau da zuei ere laguntzeko pixka bat argazki, familia argazki horretan zerekin lan egingo dugun esateko. Adibidez, zabalganan, ikusten da, letrak igual txiki ikusten dira, ezta? Zabalgana, biztanleko purua, ogeita bi mila euskaldunak, saspimia zortzireun, i euskaldunak, zei mila eun, Euskaldun da Euskaldunak euneko iruro gehieta bi. Eta, ediz, Eta zabalganan belarri prestak bosteun da Eta zabalganan e, hau biziak sortzireun da mabost. Zer esaten digunik, kopuruak, oek norbanakoak dira. Zergatik ez da bilbilu. Hemen ah, txer, eh? Ba, zede, eh, bueltatu da ezagua, barkatu. Aizu, hola. kontrol eta mikro. Bueno, ikusten dozu ez, eh? hau mapa bat hau erela, esan dakoa, laguntzeko ere, eh, familia argazki horretan, nortzuk sartu nahi ditugu, nort nor nahi dugu argazkian agertzea. Lehen esan dagoa, familia edatua esango da. Hauek hemen norbanakoak dira, baina norbanako hauek antolatuta ere badaude elkarte, eh, ba, eh, ekimen eta modu ezberdinetan, ez da? Bueno, igual hemen, hola, pena bada ez dakita bai gehiago ikusten dan. Letra, letrak ez ez da mapa bai ikusten da, baina letrak nik ez dut ez dira Bueno, hauek ere da esan dakoa, mapa batera ekarri dugu, baina berez guk nahi duguna da argazki bat egitea. Eta mapa honen atzean dagoen argazki erakutsiko dizuet. Baina, klaro, aurretik azaldu nahi dizuego zertarako nahi dugu mapa batekin, zertarako nahi dugu familia argazki batekin zer da, argazkia egin, zerrenda bat, mapa bat egin, eta e, ohol baten jarretuko, pa, baretan e, jartzeko, nunbaiten gordetzeko, txosten baten erabiltzeko, ba, berez gure proposamena da mapa hau egingo dugula erabiltzeko, eragiteko. Gure artean elkarlana sustatzeko. Gure artean ezagutzeko. Norbanakoak ezagutzeko, baina baita euskaranen inguruan lanean tabiltzan eragile hoe guztiak ere ezagutzeko bai. Orduan, gaurko ariketak oso helburu zehatza dauka. Mapa bat egingo dugu, argazki bat egingo dugu, baina guztiontzat erabilgarria izatea nahi dugu. Ez gelditzeko datu edo irudi soil batzutan, bai. Eta horretarako lanean jarriko zaituzte gulen esan dudana. Baina bigarren galdera bat e, bururatu zaigu. Nola jarriko gara harremanetan gure familia horrekin? Ez, argazki horretan agertuko diren elkarte norbanako eragiloi guztiekin, nola komunikatuko gara? Nola galdetuko diogu ba, laguntza behar duten? Nola eskatuko diogu norbaitek badauka, esagutzen du norbaitek zerbait? Ez, nola jarriko gara beraiekin armatan? Gure familiarekin, adibidez, nola komunikatzen gara? WhatsApp talde bat egingo dugu? Webgune bat? Mapa bat? Ez? Ordan, hau ere galdetuko dizuegu. Jakin nahi dugu zuek ere zuen zarean sare sozialetan, hau azkenean sare sozial bat ere izango dalako, jakin nahi dugu nola funtzionatzen du zuen. Ordan, gaurko ariketan bi gauza, norekin eta nor identifikatu eta e, nola komunikatu. Esan dakoa, guk etxeko lan batzuk egin ditugu, ez pentsatu. Bai, orduan, lehen ikusi dugun mapa horren atzean, augustia dago bai, guk egin dugu dagoeneko, direktorio, zerrenda, mapa, mapeo, itzegin nahi duzen moduan. Argazki bat hau da, gure familia argazkiaren flagintxo bat erakutsi dizuet. Hau da gero, elkarrekin landuko duguna, ez? Lehen esan dakoa, elburua beti izango dalako erabilgarria izatea. Bai, hemen ez da kanon bat sortu, ez dugu kanona sortu nahi. Ez dugu esan nahi nor da Euskalduna gazte izen. Baizik eta Euskararekin, Euskararen inguruan kezka hori daukan, eragile, pertsona normanako taldeak nahi ditugu identifikatu, gukre ustez, gure artean ezagutzen bagara indartuagok akarelako. Elkarrekin, elkarrekin handiagoa egin dezakegulako. Eragiteko gaitasun handiagoa izango dugulako. Bai? Orduan, esan dakoa ariketa bat. Etzaret etorri ni entzutera. Ikusten saitu uste oso serio, ez du, esan dudan guztiarekin ado zaudeten, ala lokartu egin zareten, baina ariketa bat egingo dugu, bai. Orduan, ariketanaren aurretik beroketa pizka bat. Eta da Inaki, egon balde orain egingo duguna. Bueno, ba guk ekarri dugu Gazteizko euskara jendearen trivial moduko bat, orduan, amar galdera baino ez dira, orduan, sartu behar zarete, kajut deskargatuta baldin badukazue, batzuk igual aplikazioa deskargatuta okiko zuen mugikorrean, baldin badukazue, kajuten sartu zuzenean, amar galdera izango dira, hogei segundo dituzue galdera bako erantzuteko, antzuteko, eta, eta hori, gazteizko euskara jendearen ingurukoak izango dira. Bueno, mm, mm, mm. venga. Lehenengo galdera, zenbat euskaltegi edo euskara ikasteko zentro daude gazteizen. Hogei segundo dituzu, eh? Hogei hori esan dute, eh? Hogei, oia, amaika, amar, amaboz, eh, laro eta amaboz baino gutxiago, hau zabakitzen bana edo aurreko guztia zuzena dira. Amaitu da demora. Bueno, amazeik... Eh... Bada, ah, bai. Amazeik asmatu duzue, batek, da, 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 da. Bueno. Gero nahi baduzue komentatuko, gero komentatu eh, ariketan. Bai, urrengo galdera. Bueno, lehenengoa edu doa. Bai, denbora ere hartzen du kontuan. Azkar erantzuten baduzue, puntu gehiago. Vale, edu da zailkapen buru. Bigarrena bai? Venga ba. Aurrera. Amar bakarrik dira, eh? Amar izango dira. Nork euskaratu zuen zeledonen kanta. Amago segundo, amalago, amairu, odona praizek, Ruben Sánchezek, eguel edo aurreko guztiak zuzenak dira. Ah, ah. Iepala, amazazpik ondo! Trampa pizka bat zeukan, ze denetarik dagor, gehu elkarteko asko jakinko duten bezala, ba, denetarik egon zan, agian bat, baten bat ez baina, bueno, gehu elkartea jarri dugu, erantzun zuzen bezala. Badakizue, ja, urtero, urtero abesten dala Euskaraz. Eta umek, nik ja umei nahiko normal entzuten diete Euskaraz abesten, ze, ledo, netze Benga, ba. Ba, edu, bera, eta mertxe, gora. <risa> Bale? <laughs> Ezinezkoa zirudiena, eh, Geu kanta hori euskaratzea, eta norbaiteke euskeraz kantatzea kanta hori plazan, ba, apurka, apurka, lortzen ari den gauza bada. Benga, irugarrena. Zein izen dauka, salburu hausoko elkarte euskaltzaleak. Salburu, koska, sarburu edo burdin bide. Venga, venga, amar segundu, bederatzi, sortzi, zazpi. Ba, hau da, denok erantzuten duzuenean, ja, bueno, hemen oso ondo, gehienok kasmatu duzu, eh? baina ez guztiok, eh? Ez dugu hain ondo ezagutzen gure ingurua eta gure auzoak eta gure euskara jendea. Naiko erreza zan galdera hau, eh? bueno, a ver, nor dagoen zailkapen buru. Tu, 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 tu. Mertxe jarraitzen dugu. Venga, laugarrenaren gana. Venga, ba. Laugarren galdera. Txagorritxun kantuan, ka, txagorritxun kantuan aritzen dira hilean behin. Zistan, txagorritxu kantuz, hauza kant, auzo kantari edo kantari gatoz. Amar segundo, behatzi, sortzi, zazpi, zei. Bueno, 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 bueno. Amairu kasmatu duzu, eh? Baina beste asko kale, eh? Zista, Euskara taldea, bada, etorri da inor, zistak hori gaur. Ez da torri nior, ziztako gerik. Bueno, badak zizta Euskara taldea, txagorritxun, eta ja badira urte batzuk, auzoak antari antolatzen dutena, ez hilero, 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 baina bueno, urtean saio batzuk egiten dituzte. Venga, a ber zailkapen azelan daukagun. Nefer egin du saltu hor, gorutz. Bergoi, ui, mertxe, orain kale, orain kale. Bergoi, demen nor dugu, deme, deme. zein dabil. <laughs> Venga, bosgarrena da, edo, ez daizma da. bai. Eragin txaramelari! Gabonetan, udan, euskararen astean edo urte osoan. Txaramelak zer diren iztegian begiratu behar izan nuen. Ez dakizue, dakizue, baina horrek dira. Zazpi segundo, dira, instrumento bada. Tu, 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 tu. Oso ondo, denok erantzun duzue, eta bueno, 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 bueno. <laughs> Gero, ber, bergoik esango digu, ea, erantzuna ondo ipini nuen. Baina, bueno, urte osoan zehar. <laughs> Bale, ikasi dugu zer den txaramela, eta eragin txaramelari egoik ezpa, egoik edo beste norbaitek ezpa ditzu zentzen, zabagan euskara taldearen leloa leloa edo da, jartzen dute hor, normalean, normalean jartzen duzu, ez da, egoi? Esan? Ah, bale, behitu. Osa, eragin txaramelari da, egin, uz, vamos, eragin mingainari, e, ez? Bale, bale. Baina, txaramelak ni iratu nuen, da horrek dira, ez? Oso, da. No. Perfecto. Ba, venga, a zein dagoen oin zailkapen buru. Nefe, nefe, epa, bergoik egin dugora, jakina. Zabalganari buruzko galdera, ba, bergoik egin behar zuen gora. Nefe jarraitzen du, bigarren postuan. Ia ba, zeigarren galdera. Nora leku zaldatuko dira, oian edertarrak. Eskoria atzazkibel jaure gira, errementari kalera, bertan geratuko dira, edo ruide bergara jaure gira. Amar segundo, behatzi, sortzi, zazpi, bost, lau, iru, Bi, bat. Zero. Bueno, gehienok asmatu duzue, baina ez guztiok, eh? Trampa zeukan galderak, e jauregi horrek bi atari ditu, ez da? Bi zarrera ditu, bata zapatarik alean eta beste arrementarik alean. Beraz ez da arrementarik alea bakarrik. Zuzenagoa litzateke, ruide bergara jauregi Oso ondo. Ba, ber, honen ondoren... Honen ondoren, bergoi jarraitzen du lehenengo postuan, eta, eh, ja, bentajatxo batekin, eh? Haber galdera ez duen asmatzen. Bale, uste dut bi geratzen zaizkigula, apurka apurka ari gara gazteizko euskara jendearen eh, inguruko galdera batzuk eh, erantzuten, eta gure mapa ere buruan hor, babadago ez, joan gara zabalgan salburura, txagorritxura, aldezarrean ibili gara, gehu elkartea bizitatu dugu, bueno, bederatzi ah, ah, gara, Noiz jarri zuen aleak, bere lehen hasia edo lehen hasia. Bi mila eta malau, amabi, amabost, mila beratzi duen eta amabi. honek ere bere trampaduka, dauka, eh? zei, eh? aritzek esango digu, a ber. Eh, zeik bakarrik asmatu duzu, e? Eh? A ber, aritz, aritz, azaldu zergatik den erantzun hori. <laughs> azaldu zergatik den 2014 ondo jarri badut. <laughs> Aha. E, egin zenuten ba zuek eh, trivial bat edo zerbait be bai webunean, ezta? Ta horiz hau zen galderetako bat. Eta hori da, zero alea, zero alea, alearen zero alea banatu zen 2014ko abenduan, ezta? Azaro bukaeran abenduan. Gero ja, orain ezagutzen dugun ale aldizkaria, 2008an ekin zion, e sea, lehenengo zenbakiak eta hori dena. Eta laro geta amabian, zer ratera zen, Ales, adibidez? <laughs> eh, despistatuta. Bego, begoak daki. Hori da, geu gazteiz aldizkariaren lehenengo alea, laro geta amabian atera zen, okerzpanago ez? Bego? Sí, bueno. Bai, ez <laughs> dut laro geta dela. Ba, horregatik Bueno, a ver, ze lan gure zaikapena. Ber... Ui, egon da aldaketarik? Es. Bueno, hor gaude. Venga, azkenengo bi galderak, segitu gane amaituko dugu. Zortzigarren galdera, zeintzuk dira babazorroak. Gazteiztarrak, arabarrak, alabezeko jarraitzaileak, edo irurak ondo daude. Babazorroak, baba, zorroak. Baba zorroak. Zazpi segundo, zei, bost, lau, iru, bi, bat, zirau. hemen seguro ez da bai da dagoela. <laughs> Gazteiztarrak, arabarrak ere izango dira, ez Eta, eta arabezeko jarraitzaiei ere esaten diete. Orduan, nire ustez irura ondo daude. Gero nahi baduzu ez da dugu, baina... <laughs> batak beste hartzen du, ulertzen dira zu, ezta? Trampa zeukan, apurtxo bat zuek e, zirikatzeko. E, askotan gertatu izan zait, jende askok pentsatzen du, bakarri gazteiztarrei esaten zaiela, babasorro. zorro. Baina, nik daki dala bintzat, arabar guztien e, gatzi zena da. Ba, begiratu, nik begiratu dut, eh? O sea, begiratu beharreko lekuetan. <laughs> Norbaitek beste frogaren badalima doka ekartzeko. <laughs> Bueno, a ver se pasatu dan. Bergo, bueno. Uste dut txapeldun badaukagula, ja, eh? Txapeldun badaukagula uste dut. Venga, azken galdera, ba. Azken, abibi, ah, bi, bi Jesus. Noiz iritxiko da urrengo korrika gazteizera. Venga, hau deno jakin behar duzu, eh? Plenoa nahi dut. Martxaren hogeita maikan, apirilaren bian, ez da gazteizti pasako edo apirilaren batean. Zortzi segundu. Zazpi. Venga, hau deno gazmatu behar duzu, eh? Eh, ba, baten batek kale hindu, eh? Asko ke kale, eh? Amairu baino ez duzu eazmatu. Apirillaren batean ostiralarekin, elduko da gazteizera. Asi amurrion, irudian ikusten zenuten bezala, aurreko gunean, hogeta Eta apirilaren batean iritsiko da gazteiza, ostirala, uste dut beti bezala, ostiraletan iristen da gazteizera. Eta, bueno, aritzek daki oso ondo, zei bilbide duen, eta aritz, arratzaldeko bosta kaldera edo sartuko da. Bostetan sartuko da gazteizen, eta ospa egin, ba, amarrak edo. Uhum. Bueno, hemen gaudenez, perpaganda pizkagatea ingo dugu aleak, oian ederrek, e, Lazara Kultura Elkarteak eta, eta geuk erosi izan dugu kilometro bat, eta aurten ere erosiko dugu, eta andramari zuriaren plazan izango da gure kilometrotxoa. txoa. E, ez, ez, da kilometro bat, bak izue hori izaten dira laureun metro edo. <laughs> Baina, bueno, konbidatzen zaituztegu, ez pasa duete beste kilometro batzuetan, zuetan, karo, hau edo dena lakoetan, ba horregotera gurekin batera. Eta, et, eta, bueno, bergoi, nefek, nefe urbildu da burtxe bat, ea azkenengo galderan kale egiten duen bergoik, eta berze pasatzen da. Benga ba, azkenengo galdera. Erreza. Zertarako eragiteko jantzen, lelo batzuk, jantzi burua eta ibili munduan, gogetarako uneak eta guneak, egin eta eragin, elkar ezagutuz jantzi. hau, bai denok asmatu barko zenukete, eh? Hor dago irudi bat. Eta... E, ba, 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 Txuleta daukazu hemen, eh? Gazteiztar Euskal Tzaleon gogetarako une eta guneak eragiteko jazten. Bueno, importanteena, apurtxo bat iratik esan duen bezala, jolas badaino ez da, ikusteko Gasteizko euskara jendearen inguruko galderatxo batzuk, izotza apurtzeko, orain ariketa eta zerioago bat planteatuko ditugu, lan pizkat egitera, egitera jarriko zaitutugu. Eta, txun, Gasteizko euskara jendea, podiuma, irugarren postuan, DM, nor da, dorleta, dorleta, bigarren postuan F, eta bueno, txapeldun, ba, bergoi. Bergoi txapeldun, oso ondo. Zortzi galdera asmatu ditu bergoik, zazpi nefek eta zazpi dorleta, baina mantxoago ibilizaran ez? Nefe baino mantxoago. Nefer, bai, bai, nefer jarri duzun, ne? ez? Nefer baino mantxoago. Bueno, bau izan da dana, berriro zuri mango izutitza. Bueno, ezker kasko. Opa. Bueno, ba, jolasaren aurretik esan dakoa. Ez? Es? Gaur eh, ariketa bat proposatu dizuegu, familia argazkia egin nahi dugu, ez? Orduan, familia argazki horretan nor egotean nahi dugu, ez? Lenguzu, urrutiko lenguzu horiek ere bai, bai, esan dakoa. Hemen ez da euskaraz zenbat egiten duen, euskararen alde zenbat egiten duen, maizik eta euskaraz lan egiteko euskararen inguruko ardura hori daukanak ere, ba, nahi ditugu gure familia argazkian. E, guraso elkarte bat dela eta beraien e, ba, e, gaztetxoen e, entrenador, euskaldun bat, e, topatzeko kriston lana egin duen, guraso elkarte hori ere bai. Ez, ez bakarrik pentsatu, elkarte handiak edo antolatzen ibili garen hauek. Hezkuntza arloan ere ikastetxetan ba, programa ezberdinak daude. Ba daude halako elkarteak printzipioz ez genuen gena pentsatuko ba, euskaldunak direnak edo, baina batzordetxe bat sortu dutenak ba, euskaraz gauzak egiteko, ez? Ba, kirol elkarte bat izan aldana edo auzo elkarteak. Ordan pentsatu, familia argazkia, baina familia edatua. Eta nola, nola hitz egin nahi dugu beraiekin, ez? Nola komunikatu nahi dugu beraiekin? Datu base bat egongo da, direktorio bat listina sortuko dugu edo WhatsAppetik idatziko do, diogu familiari, ez? Hori da ariketa honetan proposatzen dizueguna. Eta honetan ere, etxeko lan batzuk eginda ekarri ditugu. Bai, mapa interaktibo bat sortu dugu horrengon ere, japala, buf, nola joan, abai, hemen da. Eta kasu honetan, aurrekoan, norbanakoak erakutsi ditugun moduan, ez? Zemate Euskaldun, zemate egon ziren Euskaraldien izen eman eta hori, honetan, e, gehitu ditugunak dira, ma, guk ja, aurreko taula hortan, ez? Direktorio hortan genituen batzuk. Es? Mapa bat sortu dugu. Mapa honetan ere klikatu eskero joango gara ikustera, ba gut dagoeneko, ba gure familia argazkien sartu ditugun batzuk. Eta saiatuko gara beraien webgunea, posta edo kontaktuak ere lortzen, ez? Familia argazki horretan ere bereiekin kontaktuan jarri nahi dugulako. Horbela dantza taldea. Artepan, Elkar San Prudencio, Soko Zorri Odonde Praiz, Ez? Ika Armairu Zaldiaran, San Martin Eskuntza. Ikusten duzuen ez, familia edatua da. Bai, orduan, ariketa honetan, orain ja taldeka jarriko zaitu eta eskatuko dizuegu, ba, guk ja, identifikatu ditugu hau eta aparte, zuek nor gehiago esagutzen duzue, edo zuen ustez, nor gehiago sartu beharko genuke familia argazki horretan. Trampa txiki bat egin dugu ariketa horretan, bai, batzuk naita kendu egin ditugu. Ikusteko ere, ia, bueno, ba, denon artean lortzen dugun mapa hori edo argazki hori osatzea, eta ikusteko ere, ba, bueno, pixka bat saltza sartzeko, ez? Ez pentsateko ariketa guztia dagoeneko eginda dagoela, hau zuekin osatu nahi dogulako, bai, Orduan, Manuel, hemen ariketa ja, Manuelek eta Oskarrek giratuko dute. Apa, atzalde hot. Iratek izan duen moduan, taldeka jarriko gara orain, eta bost talde ingo dugu, Eta talde bakoitzean, saspi pertsona gongo zarete. Bai? Eta hortarako ingo dana hasiko naiz zenbatzen batetik saspira, batetik saspira, bai? Eta gero ezagun zu, bueno, ba, bi zenbaki duzuen zazpi hoiek, e, eh, zarete, bat zenbaki dunak, hemen. Eta horrela bostalde egin arte, bai? Ulertuta? benga. E, aizue, kopurua gutxi gora bera, hariketan egin behar duguna da, e, iratik azaldu dauena. Hor, mapa horretan, agertu puntu batzuk badaudi pinita, bai? Eta hoiek, e, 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 e egongo dira, orain banatuko dizuegun horrian apuntatutan ariketa da, horra gertzen direnez gain, nor falta da, zerrenda da horretan. Baina kontuz, sektoreka daude banatuta, eta talde bakoitzak okiko ditu bi sektore. Ba, aizialdia eta ekonomia, edo eskuntza eta hausoak, bai, edo edabideak eta kirola. Bueno, batzuk agertuko dira hor, eta egin behar zuena da, ezagutzen dituzuen beste batzuk, horra ekartzea izena, horrez gain ezagutzen baduzue nun mugitzen dan, eta kontakturen bat badu edo ezagutzen baduzue hori ze ere bai. Bai, haizue, ohar, ohar txikitxo bat, bai, hamar minutu geratzen dira ariketa bukatzeko, bai, baina, e, fikatu fijatu zeitzeste, horri aldaren bukaeran, badagola galdera bat. Horri ere erantzun behar diozue, eh? Horain edo bukaerarako utzi, baina galdera da, zuen ustez zer egin aldugu osatzen ari garen familia argazki honekin, tresna erabilgarri eta iragun, eraginkorra izateko, hau da, egiten ari garen ariketa honekin eta mapa horrekin, zer egin ahalko genuke, benetan e, erabilgarria izan dadin eta eraginkorra. Bota ideiak, bai? Nola erabili hau? Amar minutu geratzen dia. zuten Juan Saretela, orduan lehena esan dakoa, e, ariketari saltza bat emateko, guk e, eragile batzuk kenduin ditugu zerrendatik. E, or, oso interesantia daukan talde bat dago, <laughs> ekarpen handiak egiten. Orduan, gero jasoko ditugu, e, zuek osatu dituzuen zerrenda horiek guztiak, eta joango gara gure mapa, gure argazkia ere osatzen. Batez ere asko interesatzen zaigu bigarren galdera hori, ez nola jarriko giniteke harremanetan? Ze tresna sortu al dugu, es? E, euskaldun erabilioek guztiak eba harremanetan sare sarean lanean jartzeko, ezta? Orduan, bueno, guk esan dakoa joan gara pizka batzu ja gauza batzuk e, aurreratzen. A. Eta ja egin dugu mapa osatuago bat. Men agian hola lehenengo biztatuan ez da inbesten abaritzen, baina puntutxo gehiago sartu ditugu, bai? Mapa hau berez, mapa dinamiko bat da, ze azken finean, familia argazki hau ere dinamikoa da. Ha, honetan, eragilak sartzen eta irtetzen joango dira. Gaur egin duguna da, abia puntu bat, eta da, ariketaren hasiera. lehen esan dakoa. Mapa hau ere, egongo da, zuen e, eskura, baina ikusten dozu, hemen ere, gauza asko falta zaizkigu osatzeko. Ez, kontaktua bat ez ere. Eragileak identifikatzen joango gara, baina kasu batzutan, baditugu, harremanetan jartzeko datuak ere. Ikusten dozu hemen eskaltzen txan dia, bere guaguna, telefono eta hori. Hau da gure ustez, erabilgarria dena. Lehen esan dakoa, erako laguntza behar dut, laguntza hau osatzeko, non topatu dezaket e, ezitzaile euskaldun bat gure guraso elkartean ba, nahi dugulako antolatu mendirtera bat horlakoak ez orduan komunikatzeko modu bat eukitzeko interesgarri da importantea da baina sarea bera ere ez ondo elikatu behar da gure asmoa bai da mapa hau osatzen joatea baina mapa honetaz aparte gure argazkia ere zabalagoa izango da, handiagoa izango da, eta elikatzen jarraituko dugu. Bai? Orduan, mapa hau bera, eskuragai izango duzue, eh? Esteka honetan. Berez gero, alean ere zabalduko dugu, eta izen eman duzuen guztiai ere posta bidaliko dizuegu. Bai? Baina esan dakoa, momentuz gaur egun orantxe daukagun argazkia da argazki bizi bada eta zabala da. Eta gure helburua berez da erabilgarria izatea. Denontzat, euskaldunontzat eta euskal komunitate edo familia hau osatzen dugun guztiontzat erabilgarria. Honetan ere lan handia dago oraindik egiteko, elkarrekin egiten joango gara eta momentuz argazkia hau Arabagararen etxean geldituko da, ez? Justo ziklo honetan antolaketan ba, pisu handian hartu duena eta momentuz batatu base hori eta hori guztia ba, osatzen lagundu digutenak. Zuek edo nor, interesik eukiko balu ba, argazkian norbaidik egiago sartzeko, edo argazkian dagoen norbaitekin harremanetan jartzeko, ba, Manuel eta Oskar hemen dituzue, baina izen eman zuenean ziklo honetan, beraiekin egon zarete harremanetan. orduan, gaurkoa abia puntu bat da. Eta nik bai, ba, nahiko nuke hasierako familia argazki honekin. Ez? Argazkia, ba, ipini dugu bueno, anitza delako, ulertzen dugulako gazteizko euskaltzaleak, euskal gintzakoak, euskal eragileak oso anitza eta ezberdina garela, oso argazki bizia da, ez dugu gaur hemen amaituko, hemen hasi egingo dugu e, argazki hau, eta bueno, gombidatuta zaudete argazkien parte hartzera, gombidatu ere gure lehen guzu hauek familiara, eta bueno, emendik aurrera komunikatzen eta elkarlanean jarretuko dugu. Ezkerrik asko. Itxa, itxa, itxa. Bueno, eta jentsi horretik hori bai, lehenik eta bain, eskerrak ematea, e, eraikotz, eragiteko jantzen bigarren e, bigarren ziklontan, bigarren ediziontan, e, izen amateagatik, espero dugu gazteiz ezagutzeko parada izan duzuela, baina batez ere espero dugu hemen nandu duguna zuen ekarpenekin ere e, ba, bueno, balizko tresna e, izango dela zuentzako, guretzako, guztionzako oroar. Amaitu aurretik, e, ohar bat, e, ohar atzean utzitu kartel batzuk datozen saioetakoak, ados, ba, norbaiteke lantokira, etxera, edo, edo bueno, nahi duzuen tokitara, eraman nahi izan gero, ba, pensatzen duzuelako norbaitek interesa izan dezakela, ba, bueno, hortxe dituzue, hartu lasai, eta, bueno, igual pixka da zer datorkigun datorren, datorren saioan, bigarren saioa izango dela e, martxoaen hogeita, hogeita zeian, Manuel? Hogeita behatzin, hogeita behatzian. Martxoaen hogeita behatzian, izango gara, egon gara, e, sumendi espazioan, juimendi hauzoan, e, ez dakizuen entzako, okeres banago, Benito, Benito Ginea kalean dago, eta hori izango dugu para da, ba, bueno, auzoetako, eta, e, eta gazteen esperientzia ezautzeko. Hortxe izango ditugu gurekin zizta, txagoritzuko Euskara Taldea, e, Juidien Mendiko Gazte Asamblea da, Sumendiko Taldera Gilea, eta Zabalgana e, Euskara Taldea. Hortaz, ba, bueno, e, beste gabe, mila esker etorri izanagatik eta batez ere parte hartzeatik eta argazkia bosatzen lagundu amatik. Eraz, eskerrik asko.